Beraz, arratsaldeon guztiei eta mil esker ona Iruñeko bihotzera labagunera hurbiltzeagatik. Gaurko solasaldia ez da aurkezpen hutsa izanen eta hain zuzen galdera batekin abiatuko dugu gaurko elkarrizketatxo hau. Nor naizen baneki, baina ez dakit benetan jakinaiko genuken ere eta horrek zerbait aldatuko lukeen. Hain zuzen ere galdera horretatik abiatuta ez, sortu duzue antzezlan berria, Sut eta Arte Drama konpainiek, oholtza gainean 7 aktore, atzealdean, gibelean, lantalde tekniko garrantzitsu bat, eta beraz, gaurkoan pixkat miatuko dugu, induskatuko dugu zuen proposamen horretan. Bai, eta horretarako gaur hemen gurekin ditugu nor naizen baneki antzezlaneko zuzendari eta idazlea, Simon Fuchs, arratsaldeon. Arratsaldeon. Oier Zuniga eta Alin Etxeberri aktoreak, arratsaldeon zuei ere bai. Arratsaldeon. Eta ez gara hasiko izen makal batekin, ze Arkaitz Kanorekin batera idatzitako lan honek arkeologia alde batetik eta antzerkia elkartzen dituelako eta iragana eta oraina ere gurutzatzen dituelako. Eta hain zuzen, oholtza zulatzetik abiatuko duzue, antzezlan hau, bertan, arrasto batzuk zerbait aurkituko duzue eta jada, simbolo horrek, ekintza horrek erakusten digu, zuen antzezlan horrekin zerbaiten oinarrira joan nahi duzuela, Simon Fuchs. Historio hori abiatzeko, nuntik abiatu zen, pixkat laburtzeko, gure lanean, seietzen gira, gizarte baten idazkariak izaiten. Zertan da jendea, biziki edo airearen zaporea kontatzea. Zertan da giroa, zer da erraiten ez dena. Torren historio hori hasten da irulegiko eskua aurkitzen denean, edo jakin arrazten denean. Eta sortu zen hor, zerbait biziki berezia euskal gizartean. Batean denek hartu genituen 3-4 zentimetro goratasun, ibiltzen giren arrotasun batekin. Norbaitek aipatu zen irulegiko eskuaren mozkorraldia. Bai, hori da, hortatik abiatuta eta gaita, zergatik da hor. Zergatik gertatzen da hori gure gizartean, baginekien hori hemen zela. Gure altxorak hemen zirela, ikustezinak edo konta ezinak zirela. Hortatik abiatuta, biltzen gira Arkaitz Kanorekin, eta bada zerbait galderak berez, edo izenburuak berez erraiten duena, da nor gara, zehazteko behar dugu egan, nuntik heldu garen, eta zer den pixkat gure historioa. Eta egiten da, apostu batetatik, erraitea, kontatzen dugu gure zer gertatu den azken 2000 urtetan, gure herrian, irulegiko eskutik, onaino. Eta orduan hasi gira hori idazten, pixkanaka. Orduan zulatzearena edo industearena izan da ideia askifite etorri da, hasi gira idazteko ez dugu, ez gira oro jakitunak, aski kafe edaleak gira. Idazteko entzuten jakin behar da, uste dut, eta antzerkia egiteko segur. Hon joan gira, lemisik, entzutera arkeologoak. Eta Euskal Herriak badu, edo Euskarak badu gaitasun hori jendeak urbiltzeko. Eta aski erresa da edonor Euskaratik urbiltzea, gure herrian, Euskal Herri guztian. Eta joan gira, arantzadikoak ikustera. Eta ateak ere dituzte, ez bakarrik fisikoki, beraien eraikin arena, baina bihotzarena eta tripakienak ere baita, ez da beti politz gertatzen dena barne hortan, ulertzea nola gertatzen den, nola eraikitzen den irulegiko eskuaren kontakizuna. Eta guk hori antzerkira eraman dugu, hortik joan da, zer da gertatu dena azken 2000 urtetan, ez bada kolonialismo baten historioa. Eta nola bizi dugun barne hortan, hasiera batean erresa baldin dirudi ere, jende bat etortzen da, eta gaiten du zuek ez zarete existitzen, edo animaleak zarete, edo ez deusak, eta basta, gero gauzak ez dira entxuri beltz. Gauzak gris asko, askorako mentura uzten du idazkeran. Hori da pixkanaka, saiatzen girena industen, gure bihotzak industeko tresna bat baita arkeologia. Arkaitz Kano aipatu dugu, idazle handia, izan duzu bide lagun idazketa prozesu horretan, nolakoa izan da arekin eskuz esku aritzea? Antzeslan hau eraikitzeko bide horretan?
biziki arkaikoa da gure lana. Biziki simplea da, saiatu eta aldatu. Antzerkia arte arkaiko bat da. Ez da edonork egiten aldu, aurrek egiten dute, aurtzik, denek ikasi dugu antzerkia egiten. Historioak kontatzea da, orduan da saiatu, eta berriz idatzi, hori kasik urte terdiz, egin dira, oita bat bertsio, antzeslanarena, eta joan etorrian. Konfiantzan eraiki den idazkera bat da, eta entzumenak gidaturik. Eta joan gira, bai arkeologoak ikustera, eta gero milaka aukera eskaintzen zituen obra horrek zen dena interpretatu behar da. Arkeologia zientzia politiko bat da, azaltzen dugu hori zehazki, baina eta ikusten dugu, arantzinikoek ze zailtasun dituzten Nafarroan, Euskararen aztarnak azalera ekarazteko. Biziki politikoa delako. Antzerkia bezala, hori izan da, joko bat bien artean, bakoitzaren tasunak eta keriak uztartuz. Nolabait euskal historian beraz murgildu zarete, badira gauza goxoak, badira gauza ezain goxoak gure historian atxematen alditugunak, nolabait horrek ere eragiten du gure iraganaren deseraikitze bat, antzezlearen paperetik nola bizi izan duzue errol hori? Nik uste dut aktoreon papera oroar badela indusketa bat proposatzea, ez? Lehenbizi gure gorputzetan eta gure baitan, ez? Beste norbaiten rol horretan sartzeko, eta bigarrenik proposatzea publikoari indusketa bat, ez? Gauzatzea. Eta kasu honetan, ni ados naiz Simunekin gure ofizioa ere, antzerkiaren ofizioa, oso ofizio arkaikoa eta beti mendetan zehar mantendu diren mekanikak eta tresnekin egiten da, ez? Eta badugu gure gorputza, badugu gure ahotsa, eta horrekin manejatzen gara, eta badugu beharra gure baitara begiratu, eta xerkatzera ia zer topatu dezakegun pertsonaia horiek eta historia horien mesedetan jartzeko. Kasu honetan, lana polita izan da, ze gainera eraiki dugu zentzu batean, indusketa baten kontrara egiten den horretan, ez? Indusketa batean gainekoak kendu behar da azpikoa azalaratzeko, eta gu joan gara azpitik gauzak eraikitzen, ez? Azkenean emaitza bat emateko. Bai, arrisku bat ere egon daiteke, idealizatuta dugun historia hori deseraikitzean, agian gustoko zitugun gauzak ager daitezke? Edo aldatuko genituzkenak? Izan daike, eta hor, obra honek, Simunek eta hoiek zioten bezala, 2000 urteren historioa kondatzen du, eta azken finean, eskualdunan historioa, eta ez duguna berdin ikasia izan eskoletan edo nik dakitan nun, eta hortako ere proposamen hausakta da, zoindar, behmatzen gira haunitz etapa ezberdinetan, eta guretako ere aktorentzat eta ikusleentzat ere funtsian, da puskat gure historiaren berriz ikusteko aukera bat, berze interpretazio baten emaiteko manera bat, eta hortarikan ere indusketako metaforarekin segitzeko, baditu haunitz geruza eta geruza baten gehitzea zaio gure historioari. Antzezlan honetan ere denboran atzera eta aurrera egiten duzue, iraganeko gertaerek badute orainean nolabaiteko eraginik, iraganean zerbait aldatzen badugu, orainean pausatzen aldira aldaketak? Nik uste dut baietz, ez? Parte batean, iraganaz dakigunak eraikitzen du gure oraina, ez? Eta zentzu horretan gauza berriak jakinezkero eraldatu dezakete gure oraina ere bai, ez? Baina nik uste dut importantena dela eta antzerkia horretarako egiten dugu ere galderak pausatzeko eta esateko norainokoa den irmoa guk uste duguna iraganaz, guk uste duguna gure orainaz, gure izateaz,
norainoko aldaketak jasan ditzake eta zerk eragin ditzake aldaketa horiek, ez? Batzutan gauza oso handiak dira, ez? Irulegiko eskua topatu da eta batean aldatu egiten du euskararen jatorriaren paradigma edo alda dezake, hor zalantza handiak daude, baina beste batzutan gauza txikiak dira, ez? Konturatzen gara gure familian sekretu bat zegoela, eta guk jakin ez duguna, eta horrek bapatean gure oraina eta guk geu aldarazten gaitu, ez? Orduan, uste dugu iraganak, hau nire iritzia da, igual ez zaudete ados, baina uste dugu iraganak eraikitzen gaituela, eta soilik, eta kultura arteko tasun batek eraikitzen gaituela soilik, baina nahasmasa bat da, iraganaz dakigunaz, iraganaz jakin nahi dugunaz, edo uste dugunaz, orainaz jakin nahi dugunaz, eta haien arteko zeharkatze horietan eraikitzen da gure nortasuna, ez? Eta iragana eraikitzen da orain alditik. Iragana irakurketa orain aldiaren marka bat da. Eta hori kontatzen duela gure antzeslanak. Zer dakigu aipatzen zenuten hori, ea gauza sorpresak, ukan ditugun gure historioa erakurtzerakoan, eta hori. Bai, eta ez, bazen evidentzia bat, da ez dugula ezagutzen gure historioa. Hori bezen simplea edo partzialki soilik ezagutzen dugula. Adibide bat emeteko Napoleon eskolegiko historioa da, edo ez? Frantses irautza eskolegiko historioa da, edo ez? Karlistarak. Eta segitzen dugu, nuntik kokatzen giren, zer ikasi dugun eskolan, eskolak askotan definitzen durako zer den historioa, orduan badakigu gure memoria eta memoria errikoian bat direla beste gauza batzuk eta hor, ateratzen da intimoa. Eta uste dut hortik kontatzen dela, historioa, antzerkian intimotik kontatzen delako, eta ateratzen dira bai sekretuak, bai familia historioak, eta denek baditugula historio horrekin harreman batzutan ezinduak direnak. Antzeslana dagoeneko ja taularatu duzu zenbait antzoki eta txokotan, ikusi zaituzten denek badakite antzerkiak bezain beste ezakite esaten, baina kantuak eta dantzak ere badutela garrantzia. Bai, lenguai ezberdinak nahastu egingo dira, egiten dira gure ikuskizunean, lehen alineko songia aipatu du, iaia induzketa batean bezala, geruzaz geruza, ez dugu bakarrik hitzekin kontatzen, gure gorputzekin kontatzen dugu, kontatzen dugu ere espazioarekin, kontatzen dugu soinuarekin, eta gure Euskal Herriko historian eta gure hiztun komunitatean importantzia handia izan dute kantuek, ez? Gure nortasuna eta komunitatearen zabaltzerako, edatzerako eta egonkortzerako. Eta beraz, ikuskizunean ere importantzia handia dute kantuek. Ez da musikal bat, ez gatozet egitera musikal bat, baina bai historioek lagunduko digutela kontatzen ikusi berri duguna edo ikustear gauden hori, pixka bat Greziako antzerki klasikoaren antzera, ez? Korifeoa eta koroak nolabaiteko narrazioei babes bat edo sostengu bat emateko helduak dira kantuak. Bai, eta horrez gain ere pertsonaiek beren ibilbidean bizi dituzten emozioei ere berze kolore bat emaiten diete kantu horiek, eta hitzez gain doinuek ere ekartzen dute berze gorputzen berzen unbait unkitzen aldo presuna hasteko ikuslieka ala kantatzen ari dena funtsian. Nola landu duzue kantua? Uste dut badagoela anekdotatxoren bat hor, atzean. Kantuak idatziak ziren testuan, kantuak eta zenbaitetan proposatuak ziren haietako kantu batzuetan doinu ezagunak, Euskal Herriko doinu ezagunak, eta bestetan doinurik etzen. Eta beraz, hor ibili gara ekipoko eta lantaldeko hainbat doinu ezberdinak proposatzen, zer doinuk, Euskal Herriko ze doinu tendentziak ematen altzion momentu dramatiko horri, edo antzerki momentu horri gehigarri bat, eta horretan denok proposatu ditugu gutxi gorabehera
doinu ezberdinak eta egokitu ditugu testuan zeuden hitz horiek doinu horietara. Baina horretaz aparte, kriston lana egin dugu Garazi Navas musikariarekin, bera jaioa da abesbatzak zuzentzen, eta aparte berak badu ibilbide ondua esperimentatzen musikarekin eta akordeoiarekin, eta ordura arte kantuak soilik ziren hoiek Garazirekin bilakatu dira benetan antzezlaneko pieza edo giltzarri importanteak, ez? Lortu duelako kantuaz aparte, ongi erabili ditu gure gorputzak eta hotxak, eta ongi gure ustez edo gu behintzat oso gustora egon gara berarekin, kantu horiek ez zitezen pegote bat edo petatxo bat, baizik eta estenaren barruan eta kontatzen ari ginen horren baitan, modu batean edo molde batean edo bestean ematera. Ze iruditzen zait, askotan espero dugu kantuak ederki kantatzea, ez? Eta horrek agian antzerkia ari garela eta antzerkia egiten ari garela, batean bilakatzen zituen beste gauza batean, ez? Eta Garazirekin asko landu dugu nondik kantatu, nondik egin, pisu gehiago emateko ziurrenik arlo dramatikoari edo antzezpenari eta ezein beste kantu eder bat sortzeari, ez. Beste gauza batean bilakatu daiteke elkarrizketa hau ere, animatzen bazarete? Adibide bat, nola kantu bat bilakatzen den antzerkirako egoki. Bai. Bai, atik, egiten badugu adibidea izanen da kantu soil bat. Animatuko gara, bai? Venga. Are bai. Ez pentsa, gaur ez dugu erotu... Eta bida bezik ez gira, eta usaian bai, zaiten gira normalki talde handia gara, eta... Simon, zuk ere nahi bauzu? Entzule beti berda entzule bat. Ados. Ateratzen den moduan. Horaxo? Bai. Horago? Bai. Saiatuko gara, ez dakigu tonoa ez deus ere, baina saiatuko gara, Elkarren gainean, pilatuta antzokian, herri gaituzte, ikusan dizuet, hau ez da gure tokia, elkarren gainean, pilatuta antzokian, izenik ez dut da, sorgina deitu zaidazu, zurea zeinote, amaia june kasu, izenik ez dut da, sorgina deitu zaidazu. Atzetik idiak, historiaren gurdiak, atzetik idiak, aurretik tiraka, deabru bi uztarrian, aurretik tiraka, deabru bi uztarrian, historiaren gurdiak, atzetik ditu. Idiak. Bueno. Falta zitzaigun pieza importantea Idoia Tapia. Jotalaria. Jotalari famatua eta antzeslea gure lantaldean, eta berak ematen digu beti tonoa, eta hemen izan dugun asmasa pixka bat. Simon, aipatu dituzu historiako hainbat pasarte, oraindik ez dakigu, ez dugu argitu Euskal Herriko historiaren parte diren edo ez, agian zeharka bai, ere. Antzeztelan honetan, ze gertakari historiko zeharkatu daitezke, zeintzuk ikusi ditzazkegu? Saiatu gira zehazten jabegoaren evoluzioa gure herrian. Jabetza pribatua? Bai, publikoa eta pribatua elkarrekin doaz.
gure historioan. Orduan, izan diren mugarri importanteak historioan zehagazten den erromatarekin, etortzen baitira, gaur egun edo zen notario paperetan, ere badira horrenik erromatar hitzak. Horiek etorre dira, hitz batzuekin, zer den privatua eta publikoa, kapituz edo kapitalismoa bera kontzeptua eta esklabuak ikaitea, kapituz gana edu buruak, ziren esklabuek, zomat esklabu baden. Gero etortzen da erlijio katolikoa, frantses iraultza, Napoleon bera ipatu dugu, karlistara demoran iraultza industrialaren ondoren eta entzinetik, eta gero heldura frankismoa aldatzen duena, eta gaur egungo historioa ere nun jabego aldatzen den, ez dela bakik jabego pribatua, baizik eta jabego intelektuala sartzen delako maila horretan, eta horrekin galezkatzen duguna, gure historioa gurea da, eta jabegoaren balore pixkat simbolikoago batera eramaiten baitugu. Horiek dira mugarriak, baina azken fineanku kontatzen dugu bi familien historioa. Ez dugu kontatzen, ez da historioa kurtso bat, gure antzestlana. Antzerkia egiten dugu. Baina baliatzen dugu elikagai gisa, historia ere baita, arkeologia ere baita. Ez da egiten dugu biziki sumea da egiten duguna, eta ez dakigu, ez gira berriz ere diot, ez gira oro jakitunak. Ez da etorri behar pentsatuz, izango da zerbait oso komplikatua, ez da. Betiko historioa bat errepikatzen dena hainbat ataletan, eta bi familian historioa segituko dugu, 2000 urte horietan, bat hemengoa eta bestat etortzen dena, eta hasieran historioak simple bat dirudi ere, momentu batean, ez da. Ez da, zeren jabegoa edo kolonialismoa sartzen da kontuan, eta orduan bortizkeria. Kolonialismoa... Barkatu inar. Ez, aipatu nahi nuela, justo, Simunek aipatzen zuenaren hildotik, ez dela beharrezkoa, batxillergoko apunteak errepasatzea, etorri daiteke zer jakin gabe karlista den inguruan, edo Napoleon zera gerraien inguruan, edo garai napoleonikoen inguruan, edo hain zuzen ere uste dut antzerkiak baduelako botere hori, ez? Eta hemen eta orain kontatzen dugun historioak nahikoa oinarri badu helarazteko mezu bat, helarazteko pausatzeko hausnarketa batzuk, galdera batzuk, eta publikoan eragiteko, ez? Beraz, ez arduratu, 2000 urteko historia kontatuko dugu holtzan, indusketa, zindusketa, baina ez da beharrezkoa txalapartako liburuak erostea, historiaz jakiteko, edo beste argitalpen batzuenak ere bai, berdin da. Eta etorri lasai, gero kontsultatuko duzue Googleen zer gertatu zen karlistadetan edo beste garai batzuetan. Bai, kolonialismoa aipatu duzu, Simun, aipatu dugu ere gure historia idealizatu dugun historia horretan arakatzen dugularik maitez ditugun gauzak ere atxeman ditzazkegula, eta nolabait ere gu ere zapaltzaile izan ginela behin nola, ez? Hori dudarik gabe zen ez da... Hori da printzipioa, konkisten printzipioa, hori da, badira ere konplize asko, eragile asko eta gauzak transmititzen dira interes pertsonal edo komunitarioen arabera. Hortatik joratzen da, berriz ere ez da, ez dakin horan, hortatik gu kontatzen duguna, ez da zer gertatzen gero barnean, hemen bihotzean, tripetan, gure familietan, ez da tesis... ez da tesia bat. Hortatik eraikitzen dira. Piskat distentzia hartzeko, horrekiko, gure funtziorekiko, berbada ondoko galeretan da, baina antzerkia, filosofia eta demokrazia momentu berean eta leku berean asmatzen baldin badira, hots, haintzinako Grezian, ez da kasualitatea. Bakoitzak badu gure funtzioa eta antzerkiaren funtzioetariko bat, hori da. Eta pasioak, gertakari batzuei lotuz, kontatzea, gero hausnartua elitzeteko garagardo batekin baldin bada ere, eta gu aur buru jabe izaiteko, eta erabakia izaiteko gure etorkizunaz. Hortik doa gure antzeslana, eta nolaz inork ez duen kontatzen, bai, jende askok kontatzen du gure historioa. Ikusten baituzue filmak, dokumentalak, denak gira... idiota batzuk, bortitzak eta txuriak sukaldatzen ditugu kasola hundietan.
Hortik aratago behar bada, badira beste gauza batzu pixkat sutilagoa kontatzen aldirenak, gu haurek kontatzen baldin baditugu, eta hori egiten saiatzen gira. Eta gainera, konplexurik gabe esan daiteke, superprodukzio bat ere badela, ze lantalde handi baduzu atzean, musika ere oso landua, soinu efektuak, argiztapena ere bai, lantalde handia, gibelean. Bai, lantalde handia dela ejan daiteke, ez dakit funtsian kondature izana da, baina 25 lagunez gora edo 25 lagun ibili izan dira asteko obra unen inguruan, eta ara izendatziaz gain argiztapenak ere badu leku izigarri garrantzitsua antzez lan juntan, eta argiek funtsian lagunduko gaituzte ere pasatzen oraingo garaitik, indusketa garaitik, hor ekipo bat segitzen baita indusketa lanetan ari dena antzokian berean, eta aldi oro aztarna bat atxemaiten dutela ikan bada hola pumpe bat egina dela gibelera, eta hori joan etorri horretan laguntzen gaitu amunitz argiztapenak, eta horretan iziarriko lan edera egina izana da lazerrekin, eta horiak kronika iruñarrak dira, Dan eta David Bernusek egin dute gaitzeko lana horretan. Gero, ara musikan... Soinua edo, espazio sonoroa beste nafar batek egin du, nafarrez beteta gaude talde honetan. Xabier Erkitziak, berak, eta ikusiko horrek ere nola laguntzen digun, garai ezberdinetako soinua importantea da, ze soinua batzutan oharkabean soinuak eramaten gaitu emozio oso potenteak bizitzera, ez? Hitzez gaindi, eta Xabierrek uste dut horretan lan oso potentea egin duela, eta iaia oharkabean sartuko gaitu garai ezberdin horietan, testura edo ehundura ezberdin horietan, eta horretan guri ere izugarrizko laguntza ematen digu aktore hori. Bai, eta izan soinuan edo argian, nik atxemaiten dut azteko iduritzen zait, bieke beren ahloetan landu dituztela, puskat, indusketalariek egin dezaketen bezala, puskat, muinerat joaiteko hori, joera hori, siona egiten zinuen, lujaren kentzia, errautsaren kentzia ikusteko pean zer den, eta puskat, izan soinua edo argiarekin, lanketa hori ere egina izan da, edo, gustuko. Eta gero aipatu dugu Garazi Navasek lagundu digu kantuetan, Iker Jimenezek egin ditu jantziak, ze importantea da ere jantziak, ikusiko gaituzue segundu bateko aldean, orainaldian edo duela 1000 urte egoten, eta horretan ikusleari eta pertsonaiei asko laguntzen die jantziek eta irudikatzen, ez, garai ezberdina. Gehi ekoizpena, banaketa, atzean dagoen komunikazioa, atzean dagoen lan sorta guzti hori. Eta gero oholtzan, 7 lagun, 20 piko, hietatik 7 ikusiko gaituzue. Ramon Agirre buru dugu, gure Maixu eta aktori bikaina, ez du aurkezpenik behar. Garoa Bugaio, Bizkaitarra, Abadinokoa. Iruindar talde majoa ere bai, Maialen Diaz, Idoia Tapia, eta ni neu, Alin Etxeberri eta Manes Fux. 7 izanen gara bai Alin eta bai Maneseren Nafarrak, Nafarroa berakoak, baina denok herri bakarra osatzen dugu. Beraz, proposamen estetiko oso bat jartzen duzue holtza gainean, eta aipatu duzuen bezala, arkeologuek egiten duten bezala lurrean ez, estratuka lan egin, apainketa hauek edo efektu hauek badute geruzaka, badituzte bere erranaiak ez? Badute bere zergatia, ez dira apaingarri hutsak. Bai, hori da ideia pixka bat, ez? Badago premisa bat, antzerkia ikasten hasten zarenean, niri behintzat hiltzatuta geratu zaidana, eta da holtzan ikusten den edo zer gauzak erabilpen bat behar du edo zerbaitetarako balio behar du, ez? Bestela soberan dago. Eta kasu honetan gurean soberan dago eszenografia bat argiek osatzen dutelako, ez? Baina argiak daude hori egiteko. Edo soberan daude beste gauza batzuk, baina presente daudenek hain zuzen ere laguntzen digute hori, ez, kontatzen eta erabilpen bat ematen. Beraz, ikusiko dugun oro, ez dago kasualitatez, eta iradokitzen digu edo unibertso konkretu bat, izan
indusketako tresnak, izan indusketako unibertsoa, indusketan erabiltzen diren kuboak, lanabesak, estaltzeko plastikoak, izan iraganean erabiltzen ziren objektuak, edo espazioak, edo soinuak. Antzeslan guztie bezala, obra guztie bezala, bilatzen dare bai publikoari eragitea, ez? Eta ez dakit, obra honetan, antzeslan honetan, ote den feedback hori, ez? Publikoak ere eragiten alduen historioan. Oaxek dago kionez, hasteko guk sajeran banatzen ditugu esku hoji batzu, publikoek, eta funtsian hemen ere batzue ikusi dizkiet mai gainetan, eta horietan badaku ege bat, eta hori dela medio galdeiten diegun, hasteko ikusliegek eta nahi dutenek, beren historioen partekatzia gurekin, antzerki horrek sortzen dizkien gogoetak, pentsamenduak, edo beraien historioari begirako hausnarketa batzu, nahi badituzte partekatu, atea uzten dugu idekirik hori, eta egia egan izan ditugu oak biziki edekak, hunkigarriak eta izan direnak, eta ere, behin eta behiz eskolajak ere eman izan ditugu, eta hori ere polita izan da, eta eskolajetara jinak ziren hauk batzuek galdegina baitzieten gero aita amei ondotik joaitea antzerkiaren ikusterat, eta horretaik landa, oaxak ukan ahal izan ditugu, eta bere. Bai, biziki aberasgarria da ere, ze lehen aipatu dugun bezala, gure komunitatearen historia ez da modu bakarrean kontatzen eta ez dauka ahots bakarrik, ez? Eta gure komunitatearena eta uste dut munduan dauden komunitate guztiena, ez? Askotan tendentzia dugulako ahots bakarrera laburbiltzera, eta kasu honetan guk kontatzen dugu, kontatu ahal izan duguna, eta hor gauza batzuk kanpoan geratzen, gauza asko kanpoan geratzen dira, ze 2000 urtek askotarako ematen dute, ez? Baina osagarria egiten da, gero jendeak partekatzen dituen bere bizipen eta iritziekin, ez? Hor dago benetan nondik irakurtzen garen, zer garen, gure Euskaldunon komunitateak eta Euskal Herriak ze radiografia egiten dion bere buruari aurten, ez? Edo momentu hontan, bai. Aipatu dugu, arte garaikidea zari gara hitzeiten, laserrak, soinu efektuak, argi efektuak, baina antzerkigintza garaikideak ere badu beharrik antzerkigintza herrikoiaz edateko? Bai, hori askifite gaitala, bai gu hiruak ari girelako baita hortan ere baita, eta bat bestea gabe ezin delako ulertu. Ez dakidan, uste gu ez girela dikotomian ibiltzen maila horretan, ez dela balore espaziorik, baizik eta funtzio ezberdinak direla, egiteko molde ezberdinak eta ohitura ezberdinak, baina bat bestearekin elikatzen dela dudik gabe eta bat beste gabe ez diteike existituko uste dugula partekatzen dugu. Askotan inposatua izan zaigu dikotomia hori eta uste tortatik atera behar girela erganez, bazela ez, antzerki herrikoia eta berzela gero pixkanat gau betu, handitu, eztu, formatu, beti bat da hori, nahi gaituzte formatu. Piskat ez gira arras, eziak ez gira arras humanoak, horrenik simino ezaera nahiko errotua dugu, arboletetik doia jautsi gira, eta ordan berzaigu formatu, ez gure arte, ez dugu uste, bat ere guk hori, eta ez dugu bat ere hola ulertzen gure artea. Ez dugu uste gehiago garenik, ez dugu uste gutxiago garenik, baizik eta osagarriak. Hone guztiak ere bagaramatza pentsatzera zein den antzerkiaren funtzioa eta are garai hauetan, mundua horren alderebez dagoen garai hauetan. Zein esan entzenukete dela funtzioa? Etengabeko kuestioa da, ez, eta galdera bat. Baina uste dut antzerkiak baduela berezitasun bat, beste arte disiplina batzuekin alderatuta, eta da orain eta hemen gotasun hori, ez, eta bapatean ikusten ditugu zuzenean gertu, arnastu, pentsatu eta izerditzen duten gorputz batzuk zerbait helarazten saiatzen guri, ez, publiko bezala.
Eta hori gaur egun ainazkardoan mundu batean zeinetan informazioa etengabe denok gaude telefonoari atxikiak, ez dakitzen bat ordu egunean, informazio hori ere, zuzeneko hori pantaila baten, ez dago pantailen kontra, ez da hori ideia, baina bai hor gizakiaren arra eta zerbait galdu egiten da, antzerkian galdu egiten ez dena, ez? Eta antzerkian ikusten aldituzu pertsona zaurgarriak zure aitzinean partekatzen zurekin hausnarketak, bizipenak, erantzunik gabeko galderak askotan, eta hori gaur egun uste dute ezinbestekoa dela bizi garen mundu azeleratu honetan. Eta are gehiago esango nuke, eta ezinbestekoa dantzokietara joatea, pabilloi haundi eta zarago, halako makro eventoetatik harago, ongi daudela, gure hizkuntzak ere agian behar dituenak, baina egunerokoan eta urteko 175 urteetan, osea egunetan, urteko 375 egunetan, antzokietan bizi dezakeguna bai antzerkiarekin, bai musikarekin, horrek gure hizkuntzari izugarrizko mesedea egiten dio, eta guri, hizkuntze komunitate honetako bakoitzari, ordain ezina den onura bat ekartzen digu. Eta segitzeko ari hortatik, bizki polita izan ez dela bakrik kantu ariketa bat izan zuena, lehengoa, izan dela antzerki ariketa bat. Zen biziki hauskortasun horrek, eta gaizki hartzen adoinua ez gira gas, bat batean denek entzun ditugu hitzak. Bat batean kantuak hartu du Kristonin daga, hemen gure artean, eta hau da antzerkia hauskortasun hori, beraz zerbait biziki humanoa, biziki efikaza da orain teknologia, gero eta efikazagoa, beraz gero eta hilagoa, eta ordan bizi duden arteko espazio bat da. Berriz etortzeko ere demokraziaren espazio bat da. Gu euskal komunitate gisa euskaraz bizitzen aldugu zerbait pentsatu gabe, hau euskaraz da, elkartzen algira, arnazgune bakanetako bat izango da bertsolaritzarekin, eta importanta, barakigu arnazguneak ezinbestekoak direla, eta desegertuko dira mendik 10-11 urtera. Bada atzera kontaketa bat martxan dena. Ordan bai, zentzortan, ezinbestekoa da antzokiak betetzea, ez antzerkiaren gloriarako, futitzen gira. Hortaz, baizik eta gure komunitatearen gloriarako edo bizigarritasunerako ezinbestekoa den espazio bat delako. Oier eta Simon, zuek bizi oso bat daramazue oholtza gainean antzerki gintzan, zu Aline Etxeberri, orain egin duzu autua antzerki gintzari nola baitzure denbora osoki eskintzeko, zer ikusi duzu antzerki gintzan autu hori egiteko? Egia ezan antzerkian ibili izan aniz egiko lagunekin txipidanik eta gero Lujez Estali proiektua ere mana izan ginuen elgarrekin hori jaz, edo duela 2 urte berdin orain, izurako jauregian. Eta hortaik landa izan dut proposamen hori hemen nok naizen banekin egoiteko. Eta apostu eder bat iduritu zait, apostuaz gain izi herriko xantza ere hortaz bizitzeko eta Euskal Herriaren ezagutzeko, Euskal Herriaren mapare osatzeko antzoki, jendea ezagutuz bezala, eta gainerat proposamen hausartunekin, hor badugu historio eder bat ere maiten duguna herri ezberdinetat, hori osion aipatu bezala ez nizortan luzatuko, baina gurea den historio horren parte izaiteko manera tipi bat da, eta hori berzen eskuragarri izan dadi, izaiteko aukera bat, eta gure zaurgarritasunetik, eta nik hori xantza gisa bizi dutana da mementuan txeurik. Axut eta arte drama eta axut, 15 urteko elkarlana, oinarrian ez dakit baduzuen, zer den partekatzen duzuena, eta zer eskaintzen dion konpainia batek besteari? Hande izan da, Axut eta arte drama eta gero gurekin ari izan diren guztiak, Axut endaian kokatua dena, arte drama Gernikan,
Saiatu gira indar metaketa baten asmatzea. Bada antropologian edo etnologian bada agindu bat, izan zaitez zarena. Hots ez mugitu inposatua zaizun markotik eta gu saiatzen gira beti pareta horiek mugitzen eta inventatzea beste esparro batzu, beste lugalde batzu, aipatu duzue ekoizpenerako izan dugun gaitasun hori eta 5 pertsonalean jartzea biziki bakanada esperientzia bezala ez badira makro eventuak, nego ez gira makro eventuan ari gira antzerkian. Arte arkaiko batentzat hainbeste pertsonalean ari eta hainbeste emanaldi egitea eta hainbeste jende hurbiltzea gure gana, hori lan baten ondorioa eta pentsaera baten ondorioa. Batak besterik hartzen duan da bakoitzak bere esperientzia, bere lurraldeko gailu eta gaitasun guztiak, ezartzen ditugunak proiektu baten zerbitzura. Eta saiatzen gira kontatzen, kontatuak ez diren istorioak eta aldi berean izateak gure gizartean eren idazkariak. Zer da sentitzen duguna hor, importantea dena ez denak kontatua edo ez denak kontatua gure hizkuntzatik, gure hitzetatik, gure komunitatetik, gure zaugarritasunetik eta pixkat hortik eraikitzea zerbait indartsua, indartsua utopiatik gertu dagoelako edo hurbil dagoelako. Ordan zer dekatzen dugu utopia baten mentura. Eta hori sentitzea dela biziki hurbil. Gaur egun bada zerbait ez, biziki sentitzen duguna gure gizartean bada fantasia eskasia edo ametsen eskasia ez dugu sinisten gehiago posible denik. Gueldegira gure burasoen belaunaldia sortzen ziren eskolak, sortzen ziren gauza handiak, erraldoiak, beldurrik gabe, jakin gabe nola egiten zen eta ibilizik hasten zen gauzak egiten. Eta saiatzen gira espiritu horren, guk jasotako espiritu horren, segitzen, birasmatzen gaur egungo egoera jakinda zein den. Beraz, 15 urteko lankidetza izan da, uzta oparoa, eman duzue gainera, Frankoren bilobari gutunak, zaldi urdina, ondamendia, hau asutek egin zuen bakarrik lurrez estali, baina pixka bat ere agian logika horretan ere sartu genezake. Euskaraz beste, zein ari ikusezinek trabeskatzen ditu obra guzi hauek zuen ustez? Bai zuzendariaren edo ikuspegitik, baita antzezleen ikuspegitik biztan da. Berriz orainaldia. Zer diren gure trabesak edo erronkak, gaur egun gizarte bezala, gure historioa noski, baina maiten biziki haundi nahian ibiltzen girela, eta ez da kasua ustutzen girela, miresten ditugula hainbat pertsona, eta esetzen gira hori da. Bat dira eroiak gure inguruan. Jende batzuk ez dute ematen, batzutan ostatutuk gibilean dira, batzutan mikrofono baten gibilean edo eskola batean, maizu. Eroiak dira, mendiak mugitzen dituzte. Eta saiatzen gira, gure miresmena baliatuz eta gure artea baliatuz, pertsona horiek kontatzen. Gure historioak terribleak dira, bai? Ez da tristea da, terriblea da gure historioa. Euskal Herriko historioa izan da masakre baten segira. Hortik kontatzen aldugu. Etengabea, eta hainbat gudu galdu ditugula. Baina tartean egon dira pertsona batzuk zoragarriak, eta sehetzen gira pertsona zoragarri horien kontatzen beraien alde guztietatik, eta uste hori bat dela bai gure antzeslan guztietan. Beraien tasun eta keriak guztiak kontatzen ditugu. Gero gai sozialak izan dira oroar, bai naturaren suntsipena, drogak gizartean eragiten duen kaltea, gaur egun laborariek pairatzen duten egoera latza, auzi sozialek badute importantzia handi bat zuen lan hauetan. Bai, uste dut badela arte drama eta zuten arteko kolaborazio horretan, giltzarrietako bat, ez? Baina gai sozialek eta politikoek zeharkatzen dituztelako gure bizitzak eta antzerkia egiten baldin badugu edo horrela ulertzen dugun ikuste dute ofizioa abentura hauetan murgiltzen garenak edo sartzen garenak, ez? Ulertzen dugu antzerkiak baduela betekizun hori, ez? Eta da zeharkatzen gaituzten
kezkak eta desira guzti horiek mai gainean jartzea, ez? Eta modu kolektibo batean, azken finean antzerkia herritu kolektiboa da, partekatzea eta xerkatzea eta arakatzea, eta beraz guk geuk ez dugulako ulertzen gure bizitza gai hoiei erreparatu gabe, ez? Egonen dira gure inguruan gai hoiei erreparatzen ez dioten jendeak, eta usteko dute oso pozik bizi direla, baina uste dut gu pozago bizi garela arakatzen, ez? Mundu horiek eta kezka horiek eta gai sozial eta politiko horiek finean lasaiago lo egiten dugulako, eta beste mundu batekin amestu egiten dugulako. Eta bada, erradikalitate bat seietzen girena jogatzen, artistikoki, gure artea urratzailea dela ulertzen dugulako, hori Antionoko egiten zena, gure artea izan behar da urratzailea komunitate bat sortzeko, zeren gero komunitateak zauriak berriz josten alditu. Bai, hau gertatu da hori zen gertatzen zen, zakit, zaldi urdina elkarrekin egin genuena, bazien familia batzuk etortzen zirenak elgarrekin, eta gero ez ziren antzerkiaz mintzo, beraietaz mintzo ziren, beraien historioetaz, eta egiten begira, zure osaba joan zena Inglaterra, etzen joan ikasketak egitera, joan zenen drogan sartua zen, kokotea ino, eta ezin ateraz, eta joan behar, ies egin behar izan zuen emendik. Edo gaur egun, norna izen banikirekin, konkista aipatzen baitugu, askotan konkista gorputzetatik pasatzen baita, eta aregeago emaztean gorputzen konkista. Hortatik ere izan dugu, izan ditugu hainbat legukatasun horren inguruan, eta sekretuak ateratzen ditugu, intimotik kontatzen baitugu gure historioak, eta baliatzen dugu orduan gizartean izateko intimoa eta politikoa lotzeko ari invisible hori, eta berbada hortik disaitzen gira jogatzen gure antzerkia. Ez dakit osoten goizegi etorkizuna hitz egiteko, baina hitz egiten ari gara, ez? Arte drama eta xuten elkarlan horri buruz eman duen usta oparoaz, ez dakit etorkizunera begira jarrita espero den hori usta gehiago jasotzea? Nik espero dut, gero erantzun beharko dute, baina nik espero dut usta gehiago jasotzea, ez? Uste dute Euskal Antzerkiak behar dituela horrelako proposamen irmoak eta ausartak, ez dira bakarrak, badira beste batzuk, noski, baina beharrezkoak dira, eta espero dut urte luzez izatea kolaboraziorako aukera hori. Bai, badira eta ideiak ere badira, bada ez dugu montatzen Shakespeare edo Molière edo Cervantes, baina edo Calderón da Barca, uste ez dela gure beharrik hortarako, eta ez ditugu euskaratzen, ez dela gure rola, ez da gogoa berezikirez, baina badira historioak, askira makurtzea edo entzutea, eta historioak badira tromilka, eta badira hainbat gai jogatzekoak, eta hortan gira, jaranik, pentsatzen gure ondoko ustak zentzok izan diren, zen beti sasoi ibiltzen girelako, eta behar gure irudimina ez da gelditzen. Onderako eta txerrerako behar bada batzuntzat, baina ez da gelditzen, eta gogoa beti hor da. Publiko hor da, gure gibeletik eta bultzatzen gaitu. Beraz, ere aipatu beharko genuke mugitzen ez den harriak, goroldia ateratzen zaiola, zentzu horretan ze ideia dituzue etorkizunera begira, ze gai daude jorratzeko zuen ustez gizarte honetan? Spoiler. Ez dut spoiler berezik egiten nal, bat dira hainbat gai pixkat errepikatzen direnak. Bada gure komunitatearekiko, baina bada gai bat ateratzen ari da ez dakit nola egin behar den horren inguruan. Bizpairu gai bat da lanarena, hor ematen du lana, erren esparrua, eraldatuko dela. Eta piskat lana, iten dut digresiotik bat baian, lanaren kontzeptua anitza da, eta gure hizkuntzak manejatzen ditu kontzeptu guzti horiek. Ana Arendtek erreten zuen ez, bazela ingeleseztik itzulita, bazela beharra, egin behar duguna egunero,
bizirauteko, bada lana, horrek bat duena balorio bat, ikasten dugu lanean, ikasten dugu kooperatzen, ikasten dugu demokrazia, ikasten dugu pentsatzen, ikasten dugu legeak hausten, ikasten dugu eraikitzen elkerrekin, transmititzen, kultura bat ikasten dugu horrekin. Eta gero bada ekintza, lotua dena pentsaerari eta politikari. Beste sindikatuak egiterakoan, arteak egiterakoan, eta bar, eta bar. Hori ematen du, hori dena eraldatuko dela deitzen den adimen artifizialaren gatik, dena topikoen metaketa handi bat, galdetu edozen gai ezagutzen duzuena, piskat Euskal historioari buruz galdetu adimen artifizialari zer dakien, edo zer baduen erraiteko, eta horren ikustu, topiko metaketa bat da. Baina badu gaitasuna fiteago joiteko, bada hor bizkortasuna hor. Horrek eraldaketa bat sortuko du gure kulturan. Zer lanak kultura da ere. Horrek badu pentsara bat. Eta gero bada beste gehi bat hola, ez duguna aski jogatzen dira gure herrietako jauntxoak. Eta zer den hori, me pixkat gai horiek jogatu ditugu, hor bada zerbait egiteko maskarak pixka bat kentzeko, egiteko. Baditugu horrekin, aipatut beste itzaldi batean, James Goldwinek egiten zuena ez. James Goldwin, aktivista beltza, estatu batuara, homoseksuala, eta Hirurgoita markadan aktivista handia. Eta gaiten zuen, guk gure etxean ez genuen sekulan polizia deitzen. Eta deitzen bagenuen, arren txuria deitu behar genuen. Zergatik, zen polizia beltza baldin bazen, sintxikatuko gintuen. Zergatik ezaguntze gintuen osongi, eta polizia beltz horrek behar zuen beti erakutsi etzela gu bezalako beltz bat. Usteot, horren inguruan badugula zerbait pentsatzeko gure gizartean. Geletu naiz gai biziki orokorretan, hasten naula gai orokorretatik, eta gero bukatzen da, histori bat, bada gizon bat, joeten zen hau, estatu batera, biziki konkretua da eta biziki kotidioa da, baina gure hausnarketak hortik ateratzen dira, jakinda behar dugula eraman pixkat gurera, ezagutu behar ditugu, jendeak ezagutu hemen, erran behar duzu, hau ezagutzen dut. Hau ikusi dut, nire herrian, ikusi dut, nire izeba olakoa zen. Ordan pixkat identifikaziorako bideak eman behar dira, hausnarketa posible izan dadin. Hasieran hasi gara esan ez, baldintzazko esaldi batekin ibili gara hor itzulika, nor naizen baneki? Eta hainbat minutuz, ia ordu betez, aritu gara justuki horretaz, hizkuntzaz, antzerkiaren zentzuaz, euskaldun izateaz ere bai, eta nolabait barne indusketaz edo antzeoki baten indusketaz aritu gara, edo hori egiten saiatu gara, iragana nola errotzen den orainean, eta agian orainak nola berridazzi dezakeen iragana kasuntan antzerkigintzaren bidez, ez? Eta iruditzen zait agerian geratu duen gauzetako bat dela, ez dagoela argiki erantzun finko bat edo itxi bat, ez? Dena geratzen dela airean, eta gainera ez dela zehaztea antzerkiaren lana, baizik eta galderak planteatzea, ez? Hausnarketarako bideak egitea. Beraz, espero dugu hemen zuen antzerkiaren geruza batzuk argitu izana, espero dugu spoilerrik ez egin izana. Ez dugu, ez? Eta honen bestez, Simon Fuchs, Oierzuniga eta Alin Etxeberri, eskerrik asko gaur hemen zuek izateagatik, antzeslan marabilloso horretaz hitz egiteagatik. Oraindik ere gainera aukera bada, oholtza gainean bereik ikusteko, zuek ikusteko. Bai, baduze aukera eskuzko edo eta mugikorreko agendan apuntatzeko, nor naizen baneki antzeslanaz gozatzeko parada izanen baituzue, lehenik eta behin Altsasun, ezta, martxoaren 7an, ondotik Iruñeko Gaiarre-Antzokian, ezakit dakizuen Iruñeko Gaiarre-Antzokiko eserleku batzuetan, norbaitek ebatxitako eserleku batzuetan jarriak ziztela, zaudetela, oiesek, bai, egia da. Hori, Iruñeko Gaiarre-Antzokian martxoaren 12an, Zizur Nagusian 13an, eta ondotik Burlatan apirilaren 17an, eta
hitzordu horiek baliatzen ez baituzue, jakin udazkenean, ondoko udazkenean berriz eginen duzuela, ez? Itzulino bat Nafarrotik. Bai, eta Euskal Herritik ere, hauek Nafarrokoak izan dira, baina Euskal Herritik ere ibiliko gara, nahi baduzu asteburu pasa, beste hainbat herritan izanen gara, Ipar Euskal Herria. Edo familia bisitatzera. Edo familia bisitatzera, Bizkaian, Gipuzkoan, beraz, aukerak badituzue, bai. Ba, honelaxe itxiko dugu elkarrizketa. Ez dakit, agian aukera ematen aldiegu, ona hurbildu direnei, ez dakit zerbait geratu den hor azalpenik behar duenik, animatzen baldin bazarete hurbilduko gara, edo, bueno, ahots goran bota galdera eta listo. Uste dut dena garbi utzi duzuela. Bai, ez? Bai. Gehiegi hitz egin dugu agian. Bueno, ez. Erantzunen beldur dira. Eta zuek zerbait gehiago gaineratu nahi baduzue? Bikain, ba, mila esker guztiei etortzagatik, mila esker Esker biztan zuei. dena, Aline Etxeberri, Oiertzunik eta Simun Fus, Eskerrik asko, bai. eta gaiarren ikusiko gara, ondoko aldian. Bai, eskerrik asko zuei. Plazerez. Bai. Bai, mil esker.